Ekuadorren nago, Guayaquilen. Eta hemen atzean katedrala eta seminarioko parkea. Eta bertan ikusiko ditugu iguanak. Gure garaien iguana zen Donostiko taberna bat. Hola, juerga da ibiltze ginena, iguana. Eta orain benetakoak ikusiko ditugu hemen parke honetan, omen daude. Erdi-erdian Simon Bolivar, hemengo liberatzailea. Herrialde guzti hauek liberatu zituena. Eta onatx, hoi iguana pillo erra. No tenga miedo, no tenga miedo. Es que acá es domesticada la iguana, no es salvaje, ¿no? Por eso. Mira, son amigos allá, miren. Sí, sí. Muy buena. ¿Cómo te llamas? Muy bien, perfecto. Nere dortokatxoak, hor dortoka festa izugarria dago hemen. Hementxe katedraleko kanpokaldean argitzen dugu bertako apezpiku baten irudia, baita ere Ibarrako izan duzen, Larrea, apellido euskalduna daukena. Eta hauxe katedraleko sarrera. Berez, katedral originala 17. mendekoa izan duzen. Egurrezkoa, 16. mendean indakoa, egurrezkoa. Baina gero errezen, eta eukizituen arazo dezente, eta 20. mendean, gero erre ondoren berriz ere egin zuen estilo kolonialean, eta 20. mendean gauain agerian dugun katedral hau egin zuten neogotikoa eta zementozkoa dena. Eta hementxe ditugu, aldare asko ditugu, eta gainera santu eta santa nahiko modernoak arkeditzazkegu denetan. Hemen Jesusen Santa Faustina Kowalska eta Jesusen errukia eta gauza moderno xamarrak arkeditzazkegu hementxe katedral honetan. Horrako kuadro batzuk eta badaude. Katedral berria da, baina hala ere ikus daitekenez haundia eta oso argitsua eta ongi dagoena. Hauxe dugu Santisimoaren kapila. Hemen beti Santisimo agerian egoten da, errezatzeko eta lasai egoteko. Bidrirak ere asko die eta onak. Santu asko agertzen zaizkigu bidriratan. Baita ere roseton handi bat atzeko parten. San Juan Bosko hementxe dugu. Eta beste zenbait kuadro eta santu. Carmengo ama. Guadalupeko ama Birjina, Ameriketan garrantzi handia dukena. Apostoluk ikus ditzazkegu hemen nabeko. Yo nací en esta tierra de las bellas palmeras, de cristalinos ríos, de paisajes ideal. Nací en ella y la quiero y por ella aunque muera, la vida yo la diera por no verla sufrir. Guayaquileño, madera de guerrero, bien franco, muy valiente, jamás siente el temor. Guayaquileño de la tierra
más linda, pedacito de suelo de este inmenso Ecuador. Guayaquileño, no hay nadie quien te iguale, como hombre de coraje, lo digo en mi canción. Guayaquileño, no hay nadie quien te iguale, como hombre de coraje, lo digo en mi canción.